Hau txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen astera! Badakizuen nola deitzen den gaur datorren militarra? Ez, baina hori azaltzeko Eleder, Juan Miguel eta Maider datoz gaur. Gaur soldaduan itxela, amets egin dut eta oso txarto pasatu dut. Juan Miguel, ezagutu duzu militar bat inoiz? Bai, begira, militar baten kontaktua dut. Galdera batzuk egingo dizkiogu? Bai, noski, berarekin hitz egingo dugu. Zer inspiratu zitzaizun militarra izateko? Nire herrialdea defendatzeko asmoarekin egin nintzen soldadua. Nolakoa da militarraren bizitza? Oso zaila eta estresagarria, ez dakizulako noiz tokatuko zaizun gerra batera joatea. Egunero ariketa fisiko potente egiten dugu eta gerrarako teknikak, estrategiak entrenatzen ditugu. Armak erabili dituzu? Bai, militarrek ia egunero erabiltzen ditugu arma desberdinak gerra batean ondo erabil ahal izateko. Zer jaten duzue? Kuartelean ez ditugu etxeak, plater goxoak. Aste bakoitzean 7 kutxa modukoak ematen dizkigute. Eta kutxa horietan lata, zerealak edo kontserbat ditugu. Bakoitzak nahi duen moduan jaten ditu. Agian egun batean oso gozesero eta 2 jaten dituzu. Ondorioz egun baten ez duzu ezer jaten. Zein motatako militarra zara? Tropako militarra izan naiz. Nolakoa ziren zuen ordutegia? Adibidez, goizeko 6etan esnatu eta 12 arte mendi batera haiko korrika. Bertan eta fisiko egin hala nola 200 flexio eta abdominal korrika jaitsi eta arratsaldeko 7 aldera libre geneukan normalean. Oporrak dituzue? Bai, noski, hilabete eta erdi pasatuta asteburu bat libre daukagu. Gero, gure ofizialek entrenamenduak ondo egiten dugula uste dutenean, oporrak ematen dizkigute hilabete batez. Gerra batean egon zara? Bai, Irakeko gerran egon nintzen. Zergatik utzi zenuen militarra izatearen bizitza? Zeren, familia faltan botatzen nuelako utzi nuen. Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.